El objetivo nuestro es conseguir que la cosecha 2023 entre la uva. Ituren eta Zubietako inauteriak oroar urtarrileko azken igandearen ondorengo astelen eta asteartean ospatzen dira. Astelen goizean Zubietako joaldunak Iturenera joaten dira eta han Aurtitz auzoko joaldunak eta Ituren elkartzen dira. Hurrengo egunean ekitaldia errepikatzen da, baina alderantziz Iturengo joaldunak dira Zubietarrak bisitatzen dituztenak. Ikus dezagun minutu batean. Anonim Popular bertso idatziak, musika eta ikusentzunezkoak biltzen dituen proiektua da. Igor Elortzak jartzen ditu hitzak eta Rafa Ruedak musika. Ikuskizuna Oier Zunigarekin diseinatu dute eta hainbat emanaldi dituzte jada lotuta. Estreinua Azpeitian egin ondoren ikusi. Jaio orduko gu bat nintzen ni jadanik. Ezten herri bateko aurra izanik, zauri bat jaso nuen zarragoen gandik, zilborrean orbaina hor daukat oraindik. Anonim Popular garaiari eta giroari jarritako ikusentzunezko bertso berriak dira. Nitik, baina ez nitaz idatzitako bertsoak direla, badagoela hain justu tensio hori ez da norbanakoaren eta taldetasunaren artean. Anonim Popular norbait delako, baina beste jende asko izan daitekelako, Igor delako, baina inor delako eta hori negulako partekatu. Bederatzi pieza dira, hori, nahiko giro ezberdinetakoak. Gure asmoa da nolabiteko bidai bat proposatzea publikoari, non ez den bakarrik bederatzi kantuen segida bat emanen, baizik eta tartean pieza bakoitzak eta bertsoaldi bakoitzak edo bertso sorta bakoitzak eskatzen duen giroa edo nahia edo ideia transmititzen saiatu. Zail zen irudikatzen gure buruan. Euskal Herrian zinema egiteko edo ulertzeko modu eta estilo desberdinen erakusketa ahalik eta anitzena aurkezteko asmoz, Mondragon Unibertsitateko 4. mailako ikusentzunezko komunikazio graduko ikasleek osatutako talde batek UE Zinema Euskal Film Laburren jaialdia antolatu ohi du urtero. Ikus dezagun. UE Zinema Euskal Film Laburren jaialdiaren 16. edizio ospatu berri da 3 sail lehiakorrekin. Sail ofiziala, bideoklip saila eta ikasle saila. 94 ikusentzunezko jaso dituzte orotara, baina 32 izan dira finalera pasa direnak. 10 sail ofizialera, 10 ikasle sailera eta 12 bideoklip sailera. Sari banaketarako gunea Aretxabaletako Zaraia areto aukeratu dute, Euskal Herriko zinema sortzaileen plaza bilakatuz. Atmosferan ilusioa, urduritasuna eta jakimina antzeman dira hautatuen artean.
Eta iritsi da sarituak nortzu diren jakiteko garaia. 16. edizioko UE Zinema sariko irabazlea Maider Oleaga bilbotarraren irrit filma da. Sail ofizialarekin jarraituz Bertigo sariaren garaia David Gonzálezen Siempre Lunes filma da. Senior epaimaiaren saria Cuerdas pelikula Estibaliz Urresola Solagurenena eta ikusleen saria Ana Lambarriteia etxeren 36 filmak jaso du. Bideoklip sailean berriz, bideoklip honenaren saria Nitia Lopezen Coyote eta Txiko Tornado Bizdun Kondor eta Ñora Alakran lanak jaso du. Euskarazko bideoklip honenean Nor naiz ni zein zarazu Flavio Banterlaren bideoklipa izan da garaie, eta sail honetako ikusleen saria Iñaki Tena eta Claudia Molinaren Koko Oljik irabazi du. Azkenik ikasle lan honenaren saria Gerardo Tomeren Estampadok jaso du. Munsaria berriz Javier Elizalderen Mitxoletak, Mundukide saria Beñat Goia eta Iraia Irazustaren Nahar lanak eta ikasle saieko ikusleen sarian Marina Pero Sanzen Muskil izan da garaie. Arabako bertso kuadrilen arteko txapelketa martxan da. Urtarrilaren 27tik martxoaren 25 izango da eta bertsolariek Araba osoa zeharkatuko dute. Informazio honekin heldu gara albistegiaren bukaerara. Gogoratu guztiak eta gehiago 11.eus atarian daudela eskuragarri. Gero arte. Beharrezko ikusten zen bertso eskola kohesionatzeko, bertso eskolei indarra emateko zerbait sortzea, eta hortik atera zen kolori arteko ideia hori, horren jaioak ez diren bertsolariak, horren arituak ez diren bertsolariak, jartzaileak, epaileak animatzen ditugun, bertsozaleak ere bai, animatzen ditugun talde batean parte hartzera, eta taldea bera da saio batean antolatzen duena, eta horrek indartu egite ditu parte hartzaileak, eta asmoa da horrekin bertso eskolek ere indarra dezaten ez, eta funtzionatu duenez, urte zute jugara egiten, ematen bizio, eta pandemia tarteko akuntxo bat jeitxiera eukizuen, baina beharrezkoa da, eta bi urtean behin egiten jarritzen dugu, funtzionatzen duelako, indarra ematen duelako elkarteari eta atzera, guapoa dugula gaurko egoera. Venga, segi guztiok atzetik aurre. Eroiko. Liga horiek, lekuan norte antolatuko duen liga herri ezberdinak egiten dira, Gasteizen, Arbaizan, Agurainen, Aramaixon, ez da, danak buruz ez dakizkita inbat liga dira. Gero hiru finalerdi eta finala izango da. Finalerdiak izango dira Bastidan, Agurainen eta Murdian, eta finala Laudion jokatu dugu. Kaixo, gaur niretzat ez ezaguna zen bailara bat bisitatuko dugu. Herriren bat edo beste ezagutzen nuen, baina bailara bera existitzen zenik ideiarik ez. Txulapain edo Xulapain bailara zari naiz. Ezagutu nahi duzue? Goazen. Gaur, Txulapain ezagutzeko asmotan etorri gara, konkretuki Aristregin gaude. Bai. Aristregi txikia da, ikusi dugunez, ez? Bai, baiarako txikiena.
jartu gabe. Bueltaka zerutik, azuteka infernutik, eta utelanekin. Osakar, txulapaingo beste herri bat. Aristregin egona naiz, orain Osakarren. Narila, orain beltzuntzen egon naiz Aristregin, egon naiz Osakarren, eta orain beltzuntzen, eta bildu nahi zurekin, zu alkate izandakoa zarelako, ez da? Xulapain bailara honetan? Hala da. Ja, denbora bat pasada, alkate izan zinela. Eta zer moduzkoa da alkate izatea olako bailara batean, herri txikiak, baino, bueno. Atzokua barkatu ezin zaude, tani lagunekin beti komodu, goizeko soiak tan ere zainote, zu beti bezala da jartu gabe. Orein eta Imanol. Torre nahi Xulapain ezagutzera. Orain arte, serio samarnen bilen, gauza, bueno, kuriosoak eta ezagutzen bailarari buruz, etortzen naiz beltzuntzera, eta harrapatzen zaituztet biak, motozerra, berezi batekin motozerra betxagatik, emorra mozten. Ni gabe zintzulako bizi, korrika, bueltaka, saltoka, zutari, denbora, gelditu nahian. Maren aria. Seiak eta 33 minutu, guazen beraz azal digitalen errepasorekin etxetik hasiko gara oikolez naiz.eusetik eta hementxe orintxe bertan nabarmenduta bereziki lan kontuak eta baita kontu ekonomikoak. Azken hauek nabarmenduz Espainiar gobernuak edo beto esan da Espainiar gobernuko presidenteak berriki egindako iragarpena gutxieneko soldata 1.080 eurora egoko dutela 14 ordain saritan. Horixe dugu arratsaldeko albiste ekonomikoa eta lan arloan, noski nabarmentzea beste behin ere milaka lagun Baionan erretreten erreformaren aurkako bigarren mobilizazio egunari tiraka. Hain zuzen, nabarmendu dezuegulako erretreten erreformaren aurka Eliseoak bultzatu nahi duen erreforma horren aurka milaka lagun, 15.000 bat lagun atera direla kasunetan Baionan, hainbat sindikatuk deituta, jai giroan eraman dute mobilizazioa orokorrean, baina hori bai, ozen esan dute ez dutela atzera pausorik onartuko pentsioen eskubidean. Eta neren historiaren berri izateko aukera ere izango duzuen, naiz.eusen sartzen baldin bazarete une honetan, izan ere anek gaur izan du itzulera eguna Mercedesera, Gasteizko Mercedesera, kontua da bertatik kaleratu zutela bere bikotekidea hil ostean eta sekulako depresio bat zuela. Azkenean atzera egin behar izan du enpresak eta anek esan bezala gaur izan du lanpostura itzultzeko eskubidea. Eta La Directa edabideak argitaratutako kontakizuna erreportajea ere bere egindu naizek izan ere, Kataluniako 5 ekintzaileek salatu dute mugimendu independentistan infiltratuta zegoen polizia batek abuso sexual edo sexu abusu jarraituak egin zizkiela eta salatu dute gainera errekale horren Gasteizen ere antzeko zerbait gertatu zela. Esan bezala irakurgai une honetan albiste hori naiz.eusen. Gildia litxoa egingo dugu baita ere etxeko beste atari batean Media Basken izan ere, esan dugu jendetsua izan dela oso jendetsua gaurko mobilizazioa Baionan, irudiak dituzue ikusgai honetan Media Basken eta horrekin batera, baita ere Lab sindikatuaren azken iragarpena mobilizazio gehiago deituko dituela erretreten erreformaren aurka. Bagoaz berriarekin, hemen ere, albistea honetan Hego Euskal Herriko gutxieneko soldata 1.080 eurora igo dela Espainiar gobernuko presidente Pedro Sánchezek iragarpena egin ostean senatuan. Espainiako gobernak zehazki 8% igoko du Komisiones Obreresekin eta UGT-rekin akordioa lortu ostean berriak ere nabarmentzen duenez une honetan. Bestalde, Kataluniara begira berriak nabarmentzen du erbesteratu katalanek ezingo dituztela Belgikaren argudioak erabili jarenaren euroaginduak baztertzeko
egiteko. Izan ere, Europako Batasuneko Justizia Auzitegiak ebatzi du Batasuneko estatu kide batek ezin diola uko egin beste kide baten euroagindu bati frogatu ezean azken horrek sistematikoki urratzen dituelako eskubideak. Baita ere, noski erretreten erreformaren aurkako mobilizazioarenak berrian unenetan irakurgai eta baita ere guk nabarmendutako beste albistetako bat. Hain zuzen ere, Eusko Jaurlaritzak finantzak eta etengo diela ikasleak sexuaren arabera banatzen dituzten ikastetxei. Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan gaur gorkoz 6 ikastetxek jarduten duten modu horretan. Nafarroan itxiko dugu gaurko azaldiketalen errepasoa, entzule, Diario de Navarraren eskutik, interesa dugulako, jarraian epatuko dugun albiste horretan, biharko Nafarroan deituta dagoen, greba horretan, izan ere momentuz, Nafarroako sindikatuen medikuak, sindikatu kontserbadore horrek uko egin dio foru gobernuak egindako azken eskaintzari, eta gainera, esan daiteke, posizio maksimalizetara itzuli direla, izan ere berreskuratu dituzte, hasieratikan zituzten aldarrikapenak besteak beste, noski, esklusibotasuna bai indargabetzarena. Esan dugu itxiko genula azalen errepasoa Nafarroan, baina aztu dugu aipatzea eitb.eusen ere albiste interesgarria dozuela honetan irakurgai, zehazki Lakuako gobernuari begira EAJak eta PSek hartu emanak hasi dituztela zerga sistema aldatzeko eta honen baitan progresibitatea areagotzeko. Lehen bilera egin ondotik elkarrekin lan egiten jarraituko dute bi alderdiek, hain zuzen ere Lakuako gobernuan bazkide diren PSek eta EAJak. Onaino, orain bai, gaurko azal digitalen errepasoa. Egoera ekosozialari heltzeko gelditu makine. Astelenero arratsaldeko 7:00. Nik enizun ezer eskatu, bion arten sartu zen aukera horrera atera eta berri baina kutxun genuen hizkuntza bat proposatu, agian oraldi baduzu denborarik ondokoak zapaltzeari mesedez utzita entzuzazu, enizun beste pein esan nahi, hitzek ez zote ezer gogoratu, baduzu nahi adina dena japusketa bat zeru ez datela ere etzerase. Informazioaren aria naiz irratian, Egoi Belategi. Arratsaleko 6:39 sarrerakoan aipatu bezala sakonean begiratuko dugu La Sirena aterpetxearen aferari. Lehenik eta behin erreakzio bat Eneko Goia alkaterena udaleko gobernu bilera ondoren agerraldi egin duelako gaur eta ez du La Sirenaz askorik hitz egin nahi izan, ez da, Ales? Kazetarien galderari erantzunez mintzatu da Eneko Goia Donostiako alkatea eta neguko dispositiboa bertan bera utzi eta etxigabeko lagunentzat aterpea itxita zein den egoera galdetu diotenean hauxe erantzuna. Sí, pregunta Arantxa desde Radio Nacional cuál es la situación actual del albergue de La Sirena después de que se cerrara como dispositivo invernal. Pues la normal, la situación actual, pues la situación normal que suele tener el albergue de La Sirena durante todo el año, es decir. Entzun diozuen moduan xehetasun gehiago ez, jakin arren zertaz galdetzen ari zitzaion kazetaria, berak modu horretan itxi du eztabaida. Bada, Donostiako La Sirena aterpetxea itxita izan da ostegunetik ostiralera eta igande honetan ireki dute, baina astelenean berriro ere itxi eginda ez zegoelako muturreko hotzaren iragarpenik. Atzo, Omar ezagutzeko aukera izan genuen. Bera beste gazte asko bezala La Sirenako aterpetxean lo egiten duen etxegabe bat da bera. Eta hau itxita dirauen bitartean, kale gorrian egin behar dulo hainbat egoerei aurre eginez. Egiten duen eskakizun bakarra aterpetxea ireki dezatela da. Muy bueno albergue, muy buenas personas aquí. Buena ayuda, muchas oficinas para ayudar. No hay problema, no hay nada, buen país también. Entonces el problema, el albergue es un día cerrado, un día abierto. Soy de Marruecos, tiene
tengo 29 años, tiene 3 años en España, 2 años y medio en Andalucía. 29 urte ditu Omarrek eta bizi berri bat abiatzeko gutxieneko laguntza bat da eskatzen duena. Marruecos o en España o en la calle o en muchas cosas. El problema mío, quiero ayuda para dormir, para estudiar, para muchas cosas. Aterpetxea egunero irekita izatea eskatzen du, beraren antzeko egoeran direnentzat ezinbesteko zerbitzua delako. ¿Sabes dónde vas a dormir hoy? Yo a dormir en la montaña arriba, tenía una chabula pequeñita, pero muy frío, mucho frío aquí. En el albergue mejor. El albergue muy bueno, tienes ducha, comida, seguridad, caliente, no hay problema, no hay nada. Pero bien. Alduen denetan, aterpetxea irekita dagoen guztietan bertan lo egiten du Omarrek. Itxita dagoenean, egoera gogorra dela dio. ¿Qué es pasar una noche en invierno durmiendo en la calle? A la invierno ha dormido en la calle muy mal. Mucho frío. Muy duro. Sí, claro, muy duro. No como el país. Maiz, aterpetxearen zerbitzua zalantzan jarri ohi dute batzuk. Bertan sortu izan diren liskarak tarteko, 100 pertsonatik batek duen jarreragatik migratzaile denak ezin direla epaitu dio, eta hitz gogorrak ditu halako zalapartak sortu dituztenen aurka. Migratzaileen egoera anitza eta zaila azpimarratu du. A dormir aquí para buscar la vida con niños, con niñas, con familia. Por favor, yo no habla mal o qué, pero por favor, para las cosas mal, para dormir todos, para ver todos los días, por favor. Yo me gusta tranquilidad, trabajo, comida, dormir, nada más. Ayudar, por favor, los gentes, yo también, para ver todos los días. Ojalá todas las cosas bien, ojalá, inshallah. La Sirena aterpetxeak ateak irekita izan zituen kale gorrian lo egiten duten pertsonei babes bat emateko, irekitzeko edo isteko udalak dituen irizpideak Euskalmetek egiten dituen iragarpenetan oinarritzen dira. Muturreko hotza datorrela jakiten denean aktibatzen da edo aktibatu beharko litzateke zerbitzua edo kostaldean izozteko arriskoa dagoenean ere. 8 gauez irekita egon ostean esan dugu pasaden ostegunean hilaren 26an eten egin zela Donostiako La Sirena aterpetxearen zerbitzua, printzipioz inolako azalpenik gabe, ez irekitzeko arrazoietako bat da kontua turista talde frantses batek eginda zuen erreserba eta horren aurrean salaketa gizarte eragile askoren aldetik. Garazi Montusi Harrera sareko kidearekin hitz egiteko aukera izan du baitere Alesek. Kontatuko diguzu pixka bat zein da Harrera sarearen helburuak eta zein da zure papela elkarte honetan? Bueno, Harrera sarea orain dela ia 5 urte sortu zen hiritarren mugimendua da, denok bolondresa gera, eta bertan, ekintza ezberdinak egiten ditugu, baina, gure ideia beti da, kanpotik datozen pertsonei, edo hemen bizi diren kanpotarrei, zehazki gazte migrantei, beste erabatetako harrera bat egitea, ez? Eta, hortarako, salaketaz gain ez, eta eskatzeaz gain, baliabide sozialak hobetzeko edo gehitzeko, baita ere egiten duguna da astero erropa banaketa bat, asteroko ere elikagai banaketa bat ere, oso egoera prekarioan edo kale egoeran aurkitzen diren gazte migrantei, baita ere dauzkagu gaztelerazko batzutan euskera, zailagoa da, zeo hendikan gaztelera dode ikasten, baina, gaztelerazko bikotekako refuerzo edo klaseak edo konversazioak, mintza praktikak. Gero baita ere akompainamenduak egiten ditugu, baita ere laguntzen dugu kaleko afari solidarioak bezalako egitasmoa, gauero afari bero bat eskaintzen duenak, kaleko pertsonei, kalean bizi diren pertsonei,
Eta ze gehiago egiten dugu, gaza bastante egiten ditugu. Ze gehiago uzten dut. Hola, principalki, ziur zerbait azten dudala, baina, orokorrean, pertsona hauen beharrak, aldegun moduan asetu, ez? Bai, eta gero baita ere, beraiekin ere denbora pasa eta lagundu, bai. Bale, eta gaur egun zein da etxegabe baten bizi behar dituen egoerak? Oso gogorrak, batez ere Donosti bezalako hiri batean, ez daukate non lo egin, txoko bat bilatu behar dute, askotan hori mantak eta horrela guk ematen dizkigu, zen ez daukate zer, tapatzeko erropa ere oso askotan ere behar izaten dute, jateko ere oso zaila daukate, zeren, udaletxetik daukaten zerbitzua da otorduak programa, baina hilabete batzuk eraman behar dituzte erroldatua, eta ez dira denuntzako eta plaza mugatuekin. Beraz, jateko ere oso komplikatua daukate, lehenengo hilabetetan ere osasun arazoa balin badituzte medikamenduak ere ordaintzeko ere zailtasun asko, segurtasun falta izugarrizkoa, kalean bizizeran eta lo egiten dezunean, ez daukazu non utzi zure gauzak, ez dago takillarik, gauean beraiek esate duten bezala begi bat itxita eta bestea irekitarekin lo egiten dute, askotarikoa Omarrek esan duen bezala, Omar, tu vas a clases de castellano, klasetara jun ia lo egin gabe, autobuserako diru gabe, mugitzeko diru gabe, lo egin gabe, jarraitu formatzen, poliziak etengabe ere gelditzen ditu, askotan kontrolatzeko, oso gogorra, egia esan, bai. Eta Donostiako udaletik edo instituzioetatik ze babes edo ze baliabide eskaintzen dituzte horrelako pertsonaentzat? Eskertzekoa da eskertzekoa edo rekonozitzekoa da Donostiako udalak bintzat enpadronamendu soziala eskaintzea. Baina enpadronamendu hau lortzeko hilabete batzuk itxen behar izaten dute eta dokumentazioa ondo uki behar izaten dute, hori ere zaila izaten da askotan, ekartzen dituzten prozesu migratorioengatik, ez? Lehenengo hilabetetan egia esan oso gauza gutxi daude instituzioetatik. Batez ere entitate sozialetatik dator laguntza edo bolondrez edo solidaritatetik. Gero bai, adibidez normalean 6 hilabeteko errolda bat daukatenean, hasten dira aukitzen aukera gela bat alkilatzeko edo diputazioko programaren batean edo sartzeko, baina hasierako hilabetak oso komplikatuak izaten dira pertsona hauentzat. Eta horregatik eskatzen dugu baliabide gehiago jartzea, bai Donostiko udalak eta bai beste instituzioak, bai. Azken egunetan ari da izaten berri La Sirena aterpetxeko egoera, kontatu aldiguzu pixka bat zer gertatzen ari den eta horrela? Guk ja aurreko urtetik ari ginen, ez baikarrik guk, baita ere, susarrazakeriatik ere, kaleko afari solidariotatik, eta baita ere gurekin gure gana gerturatu diren hainbat hiritarren aldetik eskaerak egiten genera matzan, ez, aurreko urtetik, neguko dispositibo honen kriterioak zehatzagoak izateko eta zabaltzeko, zeren temperatura minimoak eta izozte arriskuaren kriterio horiek oso relatiboak iruditzen zaizkigu, eta pentsatzen dugu ere 5 gradurekin edo 8 gradurekin ere hotza handia egiten duela kalean egiteko, ez? Orduan kriterio horiek zehaztea, ze oso ambiguak dira Donostiko kasuan, eskatzen dugu ere eukita horrelako dispositibo bat prestatuta azarotik martxora arte, zergaitik ez den, ze oso aurrekontu gutxi eskatuko luke azarotik martxora irikita egotea, behintzat urteko egun edo momentu latzenetan, eta orokorrean, pertsona pila bat daudelako Donostian kale egoeran momentu hauetan, azkeneko kontaketa, kale gorrianen kontaketatik, aurreko urteko kontaketatik, 250 gora agertzen ziren udaleko baliabide eta zerbitzu sozialetatik kanpo daudenak, ez dutenak aukerarik sartzeko beteta daudelako edo lista esperan daudelako,
Beraz, hori baliabide gehiago jartzea eta La Sirena bezalako aterpetxe bat eukita, zergaitik ez irekita mantentzea, ez? Hori da eskatzen duguna, eta klaro, lotxagarria iruditu zaigu aurreko asteburuko berri hori non atera da egun batzutan zehar La Sirena itxitea gondela frantses turista batzuen erreserba batengatik, ez? Eta nola ez duten horrelako egoera bat beste modu batean gestionatu, frantses hauek beste aterpetxe batetara mugitu edo kalean dauden pertsonak beste nonbaiten hartatu, ez? Eta nola gauden irikita itxi konstantemente kaleratze hauetan, ez? Horrelako dispositibo batetatik, ez? Egon zan aurreko ostegunera arte irikita aterpetxea, 3 egun itxi dute erreserba honetarako, atzo gauean iriki zuten eta gaur berriro ere kalean lo egingo dute, ez? Orduan da, mareo bat. Eta egoera honen aurrean zein da zuen jarrera edo zer mezu bidali nahiko zeniokete instituzioi? Demostratzen ari direla gizatasun falta handia eta borondate falta handia. Zeren Donosti bezalako hiri batean badaude medioak, aurrekontua ere ez da inbestekoa, eta badaude medioak beste nola bateko harrera bat egiteko pertsona hauei eta ez eukitzeko inbeste pertsona egoera hain latzetan, momentu hauetan bizitzen gure hirian, ez? Gure inguruan. Osea, eskatzen dugu baliabide gehiago jartzea. Zuk hemen egiten duzu lan, ez da? Eta Omar bezalako pertsona askorekin partekatze dituzu momentuak eta esperientziak, zer esaten dute beraiek? Pues la calle es muy dura. Muy duro, mucho frío, temporada del frío normal, pero a dormir en el frío muy mal. Pues ayúdame, yo, todos los gentes como mío también, por favor. Pues hori, etorri dira ona ikastera, lanera, bizitza hobeago baten bila, eta aurkitzen dira kondenatuak behintzat hilabete batzuk, kalean bizitzera, ez? Kalea da egoerarik okerrena, eta gainera oso tristea da, zeren askotan ikusten ditugu nola iristen diren ona, eta nola hilabeteak pasa doazenean, beraien egoera, osasun egoera mentala, kontsumoak dena azaleratzen hasten dira, ez? Ez denekin, zeren, batzuk kriston gaztelera esaten den bezala daukate kriston fuerza de voluntad, horrelako egoerak eramateko, eta, ez dela bidezkoa, ez? Ja oso zaila aukitzen dute onaino iristea, oso prozesu migratorio gogorrak aukitzen dituzte, eta gero ona etorri eta kalean aurkitzea, kale egoeran aurkitzea ez da bidezkoa. Beraz oso gogorra da, euria egiten duenean gauza guztiak bustita, beraiek bustita, lo egin gabe, jan egin gabe, egunero da daukagun egoera, ez hemen. Omar, ¿quieres decir algo más de tu parte acerca de...? Yo quiero muchísimo gracias a las oficinas todos para ayudar, en el albergue también, las personas trabajar aquí muy buenos. Abre la puerta por favor todos los días, hay mucha gente a dormir en la calle, muchos problemas con policía. Mucho ayuda con oficinas, manta sola no vale, hay mucho frío, por favor, muchísimas gracias. Eskerrik asko guztia. Eskerrik asko. Vale, eskerrik asko ez zuei mila esker, vale? Vale, ondo. I need to see argazkitan ikusirik baina noda iriz dabil baina noda iriz dabil hainbeste zion idatzi gaueko oden txikitan emezortzi, emedetzi
Zuntzamax Wi-Fi 6rekin, Wi-Fia etxeko txoko guztietan izatearen miraria. Zatoz Euskaltelera eta eskuratu gigabateko Zuntzamax, Wi-Fi 6, bimuikor linea nahi adina gigarekin, telebista eta Netflix hilean 59 euro orbainduta. Kaixo, gaur niretzat ez ezaguna zen bailara bat bisitatuko dugu. Herriren bat edo beste ezagutzen nuen, baina bailara bera existitzen zenik ideiarik ez. Txulapain edo xulapain bailara zari naiz. Ezagutu nahi duzue? Guazen. Gaur, txulapain ezagutzeko asmotan etorri gara, konkretuki Aristregin gaude. Bai. Aristregi txikia da, ikusi dugunez, ez? Bai, baiarako txikiena. Osakar, txulapaingo beste herri bat. Aristregin egona naiz, orain Osakarren. Narila, orain beltzuntzen egon naiz Aristregin, egon naiz Osakarren, eta orain beltzuntzen, eta bildu naiz zurekin, zu alkate izandakoa zarelako, ez da? Txulapain bailara honetan. Hala da. Ja, denbora bat pasada, alkate izan zinela. Eta zer moduzkoa da alkate izatea olako bailara batean, herri txikiak, baino, bueno. Atzokua barkatu ezin zaude, tani lagunekin beti komodu, goizeko soiak tan ere zainote, zu beti bezala doi hartu gabe. Orain eta Imanol. Torri nahi Txulapain ezagutzera. Orain arte, Serio Samar nenbilen gauza, bueno, kuriosoak eta ezagutzen baiarari buruz, etortzen naiz beltzuntzera, eta harrapatzen zaituzte biak, motozerra, berezi batekin motozerra daitzeagatik, emorra mozten. Ni gabe zintzulako bizi, korrika, puertaka, saltoka, zutani, denbora, gelditu nahian. Pedro Sánchez, Espainiako gobernuko presidenteak gaur iragarri duenez, 2023an lanbide arteko gutxieneko soldata hilean 1.080 euro gordinera igoko da 14 ordainsaritan. Yolanda Díaz, Espainiako gobernuko bigarren presidente orde eta lan ministro haugeteko idazkari nagusi, Pepe Alvarezekin eta Komisiones Obreraseko idazkari nagusi Unai Sordorekin bildu da senatuan, bilera horretara joateari uko egin dio COE. Sindikatuek 1.100 euroraino igoera eskatu zuten, Díazek berriz adituen batzordean txosteneko banda altuaren alde egin zuen. 2023rako 4,6 eta 8,2 arteko igoera planteatu baitzuen. Elisabeth Born, Frantziar lehen ministroak ez du atzera egiteko asmorik. Urtarrilaren 30ean Frantziar Asamblea Nazionaleko gizarte gaien eta batzordean iraganda erretreten erreformaren idazkiaren lehen eztabaida eta tarikoan Bornek irrati batean adierazi du sistemaren oreka bermatzeko erretreta 64 urtera handitzeko plana negozia ezina dela. Adierazpen horiek joan den urtarrilaren 19an Frantziar estatu osoan burutu ziren mobilizazio azkarren ondotik eta urtarrilaren 31an gaurko igarria den bigarren greba egunaren atarian egin ditu Frantziar agintariak, izan ere sindikatuek mobilizazioa eta presioa atxiki nahi dute erreforma atzeratzeko. Arratsaldeon, Euskal Herri osoari eragiten dioten pentsioen erreformak abian daude. Parisko gobernuak proposatutako erreformaren kontra greba eguna dute gaurkoan. Hegoaldean berriz pentsio erreformaren bigarren zatia adosteke dute oraindik eta testuinguru horretan Labek agerraldia egin du Ipar zein Hego Euskal Herrian etortzear dauden pentsioen erreformen inguruko bere irakurketaren berri emateko entzun.
Estatu frantsesean ematen ari den erreforma hortan begirada jartzen balin badegu, Macronen gobernuak erabaki du pentsio sistemaren kontrako eraso larri bat abiaraztea, jubilazio adina atzeratzea planteatzen ari dira, eta baita ere jubilazio eskubidea izateko baldintza horiek zorroztea edo gogortzea. Eta horrek ekarri duena da, gaitzespen sozial handi bat, sindikatuen aldetik, baita maila sozialean ere, hainbat greba eta mobilizazio burutzen ari dira. Inflazioak 5,8% egin du gora urtarrilean, INE Espainiako Estatistika Institutuak KPI-aren datu aurreratua eman du hilabete bakoitzaren amaieran eta azken hilabetetako jaitsieraren ostean gora egin dute berriro. Prezioek bestalde azpiko KPI-a ere 7,5%ra igo da, 1986tik altuena. Azken 5 hilabeteetan behera egin du KPI-ak, baina urte hasierarekin batera gora egin du berriro. 2021 amaieran eta 2022 hasieran erregaien prezioak asko handitu ziren eta horri aurre egiteko Espainiako gobernuak litroko 20 zentimoko deskontua ezarri zuen abenduaren 31 arte. Ordutik garraiolariek dute bakarrik deskontua. Nafarroako gobernuko osasun departamentuak beste eskaintza bat egin die otsailaren batean greba mugagabea hastekoak diren medikuei. Osasun departamentuko zuzendari nagusi Carlos Artundok, Osasunbideko zuzendari kudeatzaile Gregorio Atxutegik eta erakundeko profesionalen zuzendari Pedro Ardaizek agerraldia egin zuten atzo. Nafarroako sindikatu medikoari helarazi dioten azken proposamenaren nondik norakoak azaltzeko. 3 ardatz ditu eskaintzak. Lehena, soldaten igoerari dagokiona, bigarren ardatza sendagileen gehiegizko lankargari eta pazientei eskaintzen zaien hartaren kalitateari buruzkoa da, eta 3. Osasunbideko medikuen jardun esklusiboaren ingurukoa. Azken hori da hain zuzen berritasun nabarmenetako bat. Hay que subir las retribuciones. Creemos que es importante mejorar las condiciones y las retribuciones de los médicos de Navarra en relación también con atención primaria. Se acuerda un máximo de 32 pacientes día por facultativo y 12 minutos por consulta presencial. Proponemos eliminar la exclusividad, pero manteniendo la incompatibilidad. Gipuzkoako hiriburuko Bilbo plaza ondoan eraberritzen ari diren etxe batetik erorita gizon bat hil zen atzo telekomunikazio lanetan zebilela. Ezbeharra Primkaleko 12. zenbakiko eraikinaren barruan izan zen, patiora eroritzen langilea, baina zer gertatu zen ikertzen ari dira oraindik. Suhiltzaileek eman zutenaren heriotzaren berri eta 32 urte zituen. Elaren arabera dagoeneko 5 dira urteen lan istripuen ondorioz Hego Euskal Herrian hil diren langileak. Eta Arabako Mahastiak zigilu berriak kontseilua osatu du eta estatutuak sinatu ditu ere. Eusko Jaurlaritzak goi-behineko baimena eman zion Arabako Mahastiak zigiluari eta hori egia bihurtzeko Abra elkarteak kontseilua osatu behar zuen eta estatutuak sinatu. Urtarrilaren 21 izan zen bilera eta Emilio Agillo Solarde Ayala upategiaren jabea kontseiluaren lehendakaria izendatu zuten. El objetivo nuestro es conseguir que la cosecha 2023 entre la uva como viñedos de Araba y obtengamos el primer vino viñedos de Araba. Lerroburuekin bukatzeko berriz, Arabako bertso kuadrilen arteko txapelketa martxan da dagoeneko. Urtarrilaren 27tik martxoaren 25 izango da eta bertsolariek Araba osoa zeharkatuko dute, guztira 280 lagunek parte hartuko dute. Aurten baduzagun lau liga horiek, lekuan antolatuko duen liga ezberdinak egiten dira, Gasteizen, Arbaizan, Agurainen, Aramaixo, ez da, danak urriztak eskita, eman liga dira. Gero finalerdi eta finala izango da. Finalerdiak izango dira Bastidan, Agurainen eta Murdian, eta finala Laudion jokatuko dugu.
Protesta egun handia dute Ipar Euskal Herrian pentsio reformaren kontra. Astelehenean Frantziako asambleara heldu zen egitasmoa eta Elisabeth Borne lehen ministroak esan du erretiroa hartzeko gutxieneko adina 74 urtera igotzeko plana negozia ezina dela. Baionan 13.000-15.000 lagun bildu dira. Protesta egun handia dute Ipar Euskal Herrian pentsio reformaren kontra astelehenean Frantziako asambleara heldu zen egitasmoa. Eta Elisabeth Borne lehen ministroak esan du erretiro hartzeko gutxieneko adina 74 urtera igotzeko plana negoziazina dela. Izan ere, besteak beste, erretirorako eskubidea 72 urtetik 74 urtera igotzea eta pentsio osoa jasotzeko 43 urtez kotizatzea proposatu du Parisko gobernuak. Horren aurka protestak martzan dira. Hala, bigarren protesta bateratua egin dute. Ikusi da aurrekoan bezala, baginan jende pila bat, eta gaur ere nik uste dut jendea etorri dela ongi, eta guretzako biziki importantea da kalean egotea. Horrez gain, Frantziako estatuan 200 bat manifestazio daude deituta. Sindikatuek hori bai argi dute mobilizatzen jarraituko dutela. Bat ere edo bestera, zerbait gehiago ere egin beharko dela, baldin eta nahi baldin badugu gure aldarriak eta gure deialdiak eta gure aldarrikapenak eta entzunaraztea. Esan bezala, Euskal Herri osoari eragiten dioten pentsioen erreformak abian daude. Parisko gobernuak proposatutako erreformaren kontra greba eguna dute. Hegoaldean berriz, pentsio erreformaren bigarren zatia adosteke dute oraindik. Eta testuinguru horretan, LABek agerraldia egin du Ipar zein Hego Euskal Herrian etortzear dauden pentsioen erreformen inguruko bere irakurketaren berri emateko. Euskal Herri osoari eragiten dioten pentsioen erreformak abian daude. Parisko gobernuak proposatutako erreformaren kontra mobilizazioak egiten ari dira. Hegoaldean berriz, pentsio erreformaren bigarren zatia adosteke dute oraindik. Eta testuinguru horretan, LABek Ipar zein Hego Euskal Herrian etortzean dauden pentsio erreformen inguruko irakurketa egin du. Hala, sindikatuak ziurtatu du, posible dela pentsio sistema publikoa bermatzea murrizketarik gabe. Badirudi, pentsio sistemaren jasangarritasuna, bai ala bai, murrizketetatik pasatu behar dela, eta guk hori ukatzen dugun kontua da. Baina horretarako soldatako betzea eta kotizazio mugak kentzea proposatu du. Horrela, lanean ari diren langileek diru gehiago jartzen dute kotizazioen bidez eta gainera, etorkizunean pentsio hobeak izango dituzte. Bada, Macronen gobernuak iragarritako erreforma sistema publikoaren aurkako eraso zuzena dela deritzo LABek. Erabaki du pentsio sistemaren kontrako eraso larri bat abiaraztea, jubilazio adina atzeratzea planteatzen ari dira, eta baita ere jubilazio eskubidea izateko baldintza horiek zorroztea edo gogortzea. Hegoaldean berriz, azken 5 erreformen bidez, erretiro prestazioa jasotzeko baldintzak gogortu direla salatu du. Eta gogoratu du gainera, egun ez dela 1.260 euroko gutxieneko pentsioa bermatzen. Pentsionisten 34,5ak 1.000 eurotik berako pentsioa kobratzen du, eta emakumeetan begirada jartzen baldin badegu, egoera are eta larriagoa da, emakumeen kasuan 76,7 delarik 1.000 euro baino gutxiagoko pentsioa kobratzen ari dana. Egoera horrela beharrezkotzat jo du gizarte segurantzaren euskal legea eta horretarako sindikatuak mobilizatzen jarraituko du. Hori dela eta otsailaren 8an protesta egingo du LABek Gipuzkoa eta Lapurdi arteko mugan. Hemen lan egin, hemen kotizatu, hemen erabaki pentsioen erreformei ez lopean. Arabara Salto, Mercedes enpresara itzuli da baja baten ondorioz kaleratu zuten langilea. 2017an Mercedeseko langileak baja hartu zuen bere bikotekidearen heriotzaren ostean depresioagatik tratamendua jasotzeko. Garai hartan Emilio Titos zen enpresaren zuzendaria eta bueltatzean kaleratu zuen. Zuzendariak argudiatu zion bere lanpostua desagertu zela eta ez zegoela lanposturik berarentzat. Orain, Krotmeyer zuzendari berriak onartu du langilea eta enpresara bueltatu da. Hane Mercedes enpresaren langilea zen eta duela 6 urte bere bikotekidearen heriotzaren ondorioz baja hartu zuen, depresioagatik tratamendua jasotzeko. 2017an Emilio Titos zen enpresaren zuzendaria
eta langileak bueltatu nahi zuenean zuzendariak argudiatu zion bere lanpostua desagertu zela eta ez zegoela lanposturik berarentzat. Langileak 26 urtez lan egin zuen Mercedesen, eta ez behar horren ondorioz bere lanpostua galdu zuen. Hori dela eta 2022an Mercedeseko langileek salatu zuten gertatutakoa eta ahotsa altzatu zuten. Emilio Titosek urtarrilean utzi zuen Gasteizko lantegiaren zuzendaria, eta bere ordez Bernd Kronmayer sartu zen. Alemaniarrak hartu dituen erabakien artean lehenengoa izan da Ane berriro onartzea. Otsailaren batean lanera bueltatuko da, kaleratua izan aurretik zituen baldintza berberak dituen lanpostu batera. Gauzak horrela zuzendari berriaren lehenengo erabaki hori enpresa batzordearekiko keinu bezala ulertu daiteke. Izan ere, sindikatuek Kronmayeren jarrera aldaketa eskertu dute eta aurkeztutako salaketa kendu dute. Eta munduan, Kataluniako buruzagi independentista erbesteratuek bide berriak erabili beharko dituzte Espainiaratuak ez izateko. Europako Batasuneko Justizia Auzitegiak gaur goizean eman duen epaiak esartzen duenez, ezin izango dira babestu Belgikako justiziak orain arte eman dituen argudioetan. Sententziak irizpide argiagoak ezarri ditu euroagindu bat atzera noiz bota daitekeen zehazteko. Gurera bueltan, Mertxe Aizpuruak EH Bilduren Espainiako Kongresuko bozeramaileak Naiz irratiari emandako elkarrizketa batean finkatu du EH Bilduren Espainiako Kongresuko bozeramaileak zer jarrera duen bere taldeak Mozal legearen erreformari dagokionez. Mozal legea indargabetzeko proposatu dituzten 3 zutabeak onartzen ez badira, ez dutela babestuko erreforma entzun. Erreforma honi planteatzen den modura baietz esatea atzera pausoak egitea da. Eta atzera pauso horrei buelta ematea oso zaila izango da. Beraz, gu ez gara mugituko, batez ere, hasieratik esan genuelako 3 zutabe horiek beharrezkoak zirela. Nafarroako gobernuak ez ditu diru publikoarekin finantzatuko batxilergoko ikasleak sexuaren arabera bereizten dituzten ikastetxe pribatuak. Orain arte ezin zitzaien ikastetxe horiei diru laguntzak kendu. Espainiako Auzitegi Konstituzionalaren sententzia bat tartean zegoelako, baina Bildarratzek azaldu du hori bertan behera utzi duela LOMLO Espainiako hezkuntza legeak. Datorren urtean islada izango du, bai LOMLOeren eraginez zein gure itunpeko aginduaren eraginez, ikastetxe hauek biziko duten egoera. Gertatzen dana ez detela esan zein mailatan edo zein ez mailatan.
non ez dugu ulertzen eta ez dugu ikusten eroengatik ezberdintzen dituzten zentroek jaso dezaketenik diru laguntzarik. Eta Gipuzkoan Donostiako epaitegi bat Zubietako erraustegia ikertzen ari da ingurugiroaren aurkako deliturik egin duen erabakitzeko ingurugiroko fiskaltzak hala eskatuta. Donostiako epaitegi bat Zubietako erraustegia ikertzen ari da ingurugiroaren aurkako deliturik egin duen erabakitzeko ingurugiroko fiskaltzak hala eskatuta. Horren ustez erraustegiko jarduna pertsonen osasunarentzako eta ekosistemarentzako arriskutsua baita. Gurasos elkarteak hain justu iragan udan salatu zuen erraustegiaren inguruko gainuren zein lurpekoen baita inguruko lurren kutsadura ere biziki larria zela. Besteak beste metalastunek, diosinek, furanoek eta fenolek eragindakoa. Hori ondorioztatu zen ala nola IDOM ingeniaritzak eta SGS kontrol entitateak egindako azterketetan. Hemen gauzak berdintxu jarraitzen dute. Hori ala Gurasos elkarteak Gipuzkoako lurralde fiskaltzaren ezagutzapen jarri zuen Donostiako erraustegitik zetorren material kutsatzaien isuri ageri zela Arkaitzerreka errekastoan. Egun bat lehenago apar zuria eta okre koloreko likido azaldu baitzen etengabe eta kopuru handian. Erraustegiaren lurrazpiko ura jasotzen dituen ondoko drenetik. Gurasosek azpimarratu du Gipuzkoako Foru Aldundia eta Eusko Jaurlaritza kutsadura horren jakitu zirela, duela 2 urtetik. Hala ere elkartea gaineratu du Gipuzkoako hondakinen kontsortzioak behin eta berriz ukatu izan duela egoera hori. Harik eta 2022ko azaroan hondakinen partzuergoaren batzarran aitortu zuen bazela iragazi lixibiatuen gertakari bat, ingurugiroan eraginik ez zuena. Bada kutsadura horren harira jarri du abian ikerketa Donostiako 5. epaitegiak. Beraz, oraingo honekin 3 dira jada erraustegiarekin lotuta epaitegietan irekita dauden eginbideak. Zaldibar Argitu plataformak ekitaldi bat antolatu du otsailaren 5ean Eitzagan, otsailaren 6ean 3 urte beteko dira Zaldibarko zabortegia mildu zenetik. 3 urte betetzar dira Zaldibarko zabortegia amildu zenetik. 2008ko otsailaren 6ean milaka tona lur eta zabor amildu ziren Berte Recycling enpresa kudeatzen zuen zabortegitik behera. Luiziak arrastaka eraman zituen Alberto Sololuze eta Joaquin Beltran langileak. Beltran oraindik lur azpian dago, Sololuzeren gorpua bakarrik aurkitu zuten. Amiltzaren ondorioz gainera diosina, furano eta metal astunez bete ziren eskualde jendetsu baten airea, lurra eta ura. Oraindik arrakala nagusi da eta gertatutakoa antzuranez erortzeko Zaldibar Argitu plataformak ekitaldi bat antolatu du otsailaren 5ean Eitzagan. Joaquin Beltran eta Alberto Sololuze oroitu zabortegian gertatutakoa ez errepikatzeko bermeak exigitu eta erantzukizun guztiak argitzeko eskatuko dute. Eguerdiko 12:00 ekingo diote ekitaldiari eta arratsaldera arte musika emanaldia, loro eskaintza eta hitzartzak izango dira Eitzagan, Joaquin Beltran eta Alberto Sololuze langileak oroituz. Atzera begira jarri zabortegia 2011an hasi zen hondakinak jasotzen eta 35 urtez betetza aurreikusten zen, 2026 urtera arte. 2012an 185.000 tona hondakin jasotzetik 2018 eta 2019an 500.000 tona baino gehiago jasotzera igaro zen. Urte horietan Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan hondakin gehien pilatu zuen zabortegia izan zen. Zaldibarko hondamendiaren harira 2 auzi ireki ziren, bata ordea 2021an itxi zen, fiskaltzak eta auzipetuek sinatutako akordioarekin. Bigarrena berriz ingurumenaren aurkako delituagatik ireki zuten, eta Durangoko lehenengo instrukzio auzitegiaren eskutan dago. Aita Mari erreskate ontziak itsasoratzeko baimena jaso du eta bere 9. misioa abiatzear da. Castelloko kapitaintza ikuskarien baimena jaso du eta Espainiako gobernuaren azken ziurtagiriaren zain dago.
Gaiz aldatuta eta kulturarloan Ituren eta Zubietako inauteriak oro har urtarrileko azken igandearen ondorengo astelen eta asteartean ospatzen dira. Astelen goizean Zubietako joaldunak Iturenera joaten dira eta han Aurtitz auzoko joaldunak eta Ituren elkartzen dira. Hurrengo egunean ekitaldia errepikatzen da, baina alderantziz Iturengo joaldunak dira Zubietarrak bisitatzen dituztenak. Ikus dezagun minutu batean. Arabara bueltan, Arabako bertso kuadrilen arteko txapelketa martxan da. Urtarrilaren 27tik martxoaren 25era izango da. Zerbait sortzea, eta hortik atera zen koloria ideia hori, horren jaioak ez diren bertsolariak, horren arituak ez diren bertsolariak, jartzaileak, epaileak animatzen ditugun, bertsozaleak ere bai, animatzen ditugun talde batean parte hartzea, eta taldea bera da saio bat antolatzen duena, eta horrek indartu egite ditu parte hartzaileak, eta asmoa da horrekin bertso eskolek ere indarra dezaten ez, eta funtzionatu duenez, urte zute jugara egiten, ematen bizio, eta pandemia tarteko akaso apurtxo bat jeitxiera euki zuen, baina beharrezkoa da, eta bi urte hemen egiten jarritzen dugu, funtzionatzen duelako, indarra ematen duelako elkarteari eta. Ez joan atzera, guapoa dugula gaurko egoera, venga segi guztiok atzetik aurre, heroiko. Lekuan norte antolatuko duen liga herri ezberdinetan egiten dira, Gasteizen, Arbaizan, Agurainen, Aramaixon, ez da, Danakuruz eta Kizkita inbat liga dira. Gero hiru finalerdi eta finala izango da. Finalerdiak izango dira Bastidan, Agurainen eta Murdian, eta finala Laudion jokatu dugu. Eta Euskal Herrian zinema egiteko edo ulertzeko modu eta estilo desberdinen erakusketa ahalik eta anitzena aurkezteko asmoz, Mondragon Unibertsitateko 4. mailako ikus-entzunezko komunikazio graduko ikasleek osatutako talde batek Uezinema Euskal Film Laburren jaialdia antolatu ohi du urtero. Iban del Campo Unibertsitateko irakasle eta jaialdiaren zuzendari artistikoaren gidaritzapean. Uezinema Euskal Film Laburren jaialdiaren 16. edizio ospatu berri da 3 sail lehiakorrekin. Sail ofiziala, bideoklip saila eta ikasle saila. 94 ikusentzunezko jaso dituzte orotara, baina 32 izan dira finalera pasa direnak. 10 sail ofizialera, 10 ikasle sailera eta 12 bideoklip sailera.
Sari banaketarako gunea Aretxabaletako Zaraia areto aukeratu dute, Euskal Herriko zinema sortzaileen plaza bilakatuz. Atmosferan ilusioa, urduritasuna eta jakimina antzeman dira hautatuen artean. Eta iritsi da sarituak nortzu diren jakiteko garaia. 16. edizioko UE Zinema sariko irabazlea Maider Oleaga bilbotarraren irrits filma da. Sail ofizialarekin jarraituz Bertigo sariaren garaia David Gonzalezen Siempre Lunes filma da. Senior epaimaiaren saria Cuerdas pelikula Estibaliz Urresola Solagurenena eta ikusleen saria Ana Lambarri Teiaetxeren 36 filmak jaso du. Bideoklip saian berriz, bideoklip honenaren saria Nitia Lopezen Koyote eta Txiko Tornado Bizdun Kondor eta Ñora Alakran lanak jaso du. Euskarazko bideoklip honenean Nor naiz ni zein zarazu Flavio Banterlaren bideoklipa izan da garaie, eta sail honetako ikusleen saria Iñaki Tena eta Claudia Molinaren Koko Oljik irabazi du. Azkenik ikasle lan honenaren saria Gerardo Tomeren estampadok jaso du. Munsaria berriz Javier Elizalderen Mitxoletak, Mundukide saria Beñat Goia eta Iraia Irazustaren Arlanak eta ikasle saieko ikusleen sarian Marina Pero Sanzen Muskil izan da garaie. Eta horrela iritsi gara albistegiaren bukaerara. Gaurkoan Berde Pratoren Zu harrapatu arte abestiarekin agurtuko zaituztegu. Gustatuko zaizuelakoan besterik ez gure aldetik. Horiek izan dira arratsaldeak gurean gaur utzi dituena. Gogoratu guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eu satarian daudela eskuragarri. Gero arte. Terrorista, denak.